Gaur erakutsiko dizut nola inportatu kontaktu zerrenda bat MyBizen. Goazen. Kontaktuak Excelen badituzu, gogoratu emaizutabea derrigorrezkoa dela. Lehendabizi fitxategia CSV-en gorde behar duzu. Lehenengo, ireki zure Excel, sakatu fitxategia eta hor gorde gisa. Mota talean hautatu CSV komaz mugatuta eta gorde. MyBizen sartzen zarenean, panela ikusiko duzu, egin klik. Alboko menuan, sakatu kontantuen zerrendak. Zerrenda bat sortuta baduzu, hemen dekogu bideo bat azaltzen, egin klik bertan. Bestela, sakatu zerrenda berria sortu botoia, jarri izen eta gorde. Zerrendaren barruan, botoi bat ikusiko duzu, inportatu masiboa CSV dioena. Hautatu hor, behin barruan zaudela, igo aurretik gorde duzun CSV fitxategi hori. Behin artxibo igota, inportazioa hasi eman barka diozu eta badaukazu. Karga panela aterako zaizu eta zure kontaktuak pizkanaka igoko dira. Gogoratu, prozesuan zehar mailbetatik ez irtetea. Eta hori da dena, zalantzak badituzu, utzi behean. Hurrengo bideoan ikusiko gara elkar.